Hoien artean olerkien metrika da ikertuena. Estilistika aldetik, errima aberatsekiko eta kategoriazko errimekiko zuen ardura aipatu behar da. Horrek autorearen klasizismoa indartzen du. Hoien artek bikoak erabiltzen ditu ugari, behar bada errefrauak edo atxotitzak gogoratuta. Neguan elurte batez, lastanak ezkutu batez, sudurra zapaturik. Sudurrak min arrez ezan, baina bertan sentinezan bihotza su harturik. Elurraz gainetik otzik, bai karroinik, bai izotzik, badela deus lurrean. Elurrak alabadere, naukani otz bada ere, errerik bihotzean. Hau da lurreko legea, gauza orok bere ekoiztea. Bera iduri du egiten, baina orain, miragarritan, hotzak beroa dunigan, urak sua eraikitzen. Bero honetatik lipar bat, su honetatik huts inar bat. O laztan aresekin, ahal baneza zuri, nazatela zait iduri, sendo hainbesterekin. Beraz, otoi jainkoagatik, lipar inar batengatik, iraitzen azazula, baina erakutsi maitari, gaixoak bai urrikari, bai gupida didazula. Egitez horrela gogotsu, eder bezain onbidetsu, izanez, aipatua, izango zara ororen ahoetan. Eta amorosen gogoetan, zeruraino altxatua.